eta barkatu ditu. Bueno, eskerrik asko, hemen jarraitzearen nahiko luze izan da lehenengo saio hau, eta gainera hori amaieran gaude, nik gauza asko azaldu nahi nituen, eta nik uste dut por lo menos batzuk aurkeztuko ditu dela. Hori, galdera potoloa. Andreak azaldu behar zituen, bigarren atal honetan azaldu behar zituen programa espezifiko horietaz aparte, da ohikotasunean erabili ditzazkegun estrategiak kulturartekotasuna eta eleaniztasuna modu eraginkorrean bizitzeko, guk baietz esango genuke eta nolabaiteko hurbilpen aldaketa bat beharko genukela eman esango genuke. Eta horretan zentratuko naiz hirugarren atal honetan. Gu eta beste ikertzaile askoren iritziz, hurbilpen aldaketa hori edo ikuspuntu aldaketa hori kulturaltiki jasangarriak edo iraunkorrak diren pedagogien eskutik etorriko lirateke, edo ingelesezko literatura begiratu nahi baldin baduzue, culturally sustaining pedagogies delako pedagogietan, ezta? Pedagogia hauen helburua da ikasleen hizkuntza, kultura eta identitate aniztasuna ez soilik hartzea hezkuntza sistemaren barruan, baizik eta iraunkorki mantentzea. Izan ere eta dakigunez eskola ez da neutrala, eta irakasteko erabiltzen ditugun moduek, azaltzen dute zein kultura eta zein hizkuntza dauden ikusgarri eta zeintzuk guztiz ikustezin gure sistemaren barruan. Beraz, irakasle moduan erronka da gure praktikak justizia sozialera edo gizarte eraldaketara nolabait birpentsatzea, horren ikuspegitik birpentsatzea. Pedagogia hauen helburuak 4 dira. Lehenik ikaslea eta bereziki ikasleez autoktonoa jartzea ikaskuntza prozesuaren erdigunean. Bigarrena, ikasleen hizkuntza eta kultura testuingurua goratzea eta ez gutxiestea. Hirugarrena, zubiak eraikitzea eskola, familia eta komunitatearen artean, eta laugarrena, ikasle ez autoktonoi buruzko ikuspegi defizitarioa eraldatzea. Hau da, 5 hizkuntza dakizkien ikaslea baldin badugu, Marinak esan duen bezala, India, Punjabia, gaztelera, ingelesa, frantsesa eta gainera euskara ikasten ari den ikasle bat baldin badugu klasean, ezin dugu ikasle hori begiratu euskara faltako balio bezala. Baizik eta kapital linguistiko itzel bat duen ikasle baten moduan ikusi beharko genuke. Eta kapital linguistiko hori edo errekurtso multzo itzel hori erabili beharko genuke, ikusgai jarri beharko genuke, eta nolabait gure klaseetan nola erabili pentsatu beharko genuke, ezta? Eta honetan, Andreak esan duen bezala, gazte kulturak ere aukera ematen digu kulturartekotasun hori sustatzeko. Ze batzuetan irakasle moduan, eta Andreak eta Beñatek komentatu duen bezala, kultura oso modu folklorikoan ikusten dugu irakasleok, ezta? Eta ez gure gazteek, etxeko kulturetatik aparte, eurenak diren interes partekatu propioak dituzte. Euren musika, sare sozialak, euren irakasteko eta ikasteko moduak, horiek ere baliabide gisa erabili daitezke irakaskuntza prozesuan, ezta? Eta hemen oso tipikoa den beste arrisku bat daukagu, eta asuntoa da ez dezagun euren kultura, euren hizkuntzak asimilazio tresna bakarrik bezala erabili. Hau da, ez dezagun esan zure hizkuntza, zure kultura, klasera ekarri dezakezu, gure hizkuntza, gure kultura ikasteko baldin bada soilik, ezta? Izan ere helburua ez da hori, eskola inklusibo baten helburua da, ikasle bakoitzak bere identitate plurala, hibridoa, deitu nahi duzuen moduan, osotasunean bizi ahal izatea eta euskararekin, gure kulturarekin, harreman afektibo eta sozial positiboak eraikitzea. Eta harreman positibo horrietatik noizbait euskararekin eta gure kulturarekin identifikatzea. Ez da binkulo, Marina komentatu dituen binkulo esanguratsu horien bitartez. Eta gazte kulturei lotuak, agertzen zaizkigu ezagutza funtsak, ezta, eta identitate funtsak. Eta zer dira ezagutza funtsak? Ikasleek eta familien bere bizitzetatik dakartzaten ezagutzak dira. Adibidez, nekazaritzarekin zerikusia duten familiak baldin baditugu, ezagutza horiek, edo sukaldaritzarekin lotutakoak, erlijiosoak, hizkuntzakoak, sozializatzeko moduak ere ez da, hain ikusgarri ez diren modu horiek ere irakaskuntza baliabide bezala hartu ditzazkegu.
Adibidez, proiektu batean gurasoen jakintzaz txertatzea. Eta hemen askotan gogoratzen naiz, Aguraineko ikastolan irakasleen bilera, laburmetrai bat egin genuen, eta orduan klaseko familiei eskatu genien laburmetrai, euskara zegoen laburmetrai hori arabera itzultzea adibidez. Prozesu horretan, proiektu horren prozesu horretan, familia horiek ikastolaren parte bihurtu ziren, euren seme-alaben ikaskuntzaren prozesuan parte hartu zuten, eta horrela nolabait eraiki genuen ikasle, ikastola, familia eta komunitatearen arteko harremana nolabait sustatu genuen, ezta? Bestalde baditugu ere bai, ikerketan ditzen diren identitate funtsak, eta hauek dira norberak bere burua identifikatzeko eta aurkezteko erabiltzen dituen baliabideak, ezta? Ikasle batek adibidez bere identitatea hizkuntza baten bidez adierazten badu, eskolak hizkuntza hori aitortu beharko luke nolabait, ezta? Eta horrela, ikasleak ere seguru sentituko dira, nolabait ikusia errespetuzko erlazio hori sustatuz, eta hori funtsezkoa da gero positiboki euskara ere ikasi ahal izateko, ezta? Errespetuzko harreman horretan. Beraz, kulturarteko hezkuntza ez da soilik kurrikulumaren kontua, baizik eta pertsonen arteko harremanen asuntoa da, eta binkulu esanguratsuetara ere eramaten gaitu. Eta honela iristen gara, nire arloa dan, pedagogia edo didaktika eleaniztunen atalera. Nola erabili modu iraunkor batean edo modu jasangarri batean klaseetan izaten ditugun hizkuntza multzoa. Hizkuntza guztiak, ez bakarrik eskola hizkuntzak, euskara, gaztelania eta ingelesa edo frantsesa akaso, baizik eta gure klaseetan ditugun hizkuntza guztiak. Izan ere, pedagogia alizulauek dira hizkuntza guztiak baliabide gisa ikusten dituzten pedagogiak. Eta horien artean eta gure testu inguruan bitan zentratuko naiz. Alde batetik ezagutzen duzuen hizkuntzen tratara bateratua eta agian bestetik hain ezaguna ez zaizuen translanguagea deitzen dana, bai. Pedagogia hauen onurak eta oso ikertuak dira gaur egun eta emaitza argiak ematen dituzte kontestu desberdinetan, baita gurean ere. Ez dakit ezagutzen duzuen Dream taldea, Jason Ezenov, Presgaran ere kursuak ematen hasi dira, translanguagea pedagogikoaren inguruan gehien bat. Nik bi translanguagea pedagogiko eta espontaneoaren inguruan arituko naiz, baina ikerketa asko eramaten ari dira gure testu inguruan oso emaitza positiboekin. Horregatik pentsatu dugu interesgarria izango zala hemen aurkeztea. Emaitza positiboak, pedagogia eleaniztunen emaitza positiboak, aurreko hizkuntzen ezagutzaz baliatzen direla, hau da, andamiaje horretan oinarritzen direla, hizkuntza antsietatea murrizten dutela, bainatek esan bezala, ulermen sakonagoa sustatzen dutela, inklusioa bultzatzen dutela, motivazioa, ikasleen motivazioa beste hizkuntzak ikastearekiko motivazio hori handitzen dutela. Hizkuntza gaitasun globala sustatzen dutela, ez kodigo bakar batean, baizik eta komunikazioa modu global batean ikusita, eleaniztunen komunikatzeko modua dena, ez? Euskararekiko jarrera positiboak sustatzen dituela errespetuzko erlazio horretan, gaitasun kognitibo aurreratuak garatzen dituela eta gaitasun eleaniztun eta elekulturalak sendotzen dituela. Gure testu inguruan adibiderik aipagarrienak bidira hizkuntzen trataera bateratu eta translanguagea esan bezala. Hizkuntzen trataera bateratu, ez dakizu zer ikusi dezakezuen, funtsa da eskola hizkuntzak modu koordinatuan irakatsi aldirela. Hau da, hizkuntza batean ikasitakoa beste hizkuntza batera transferi daitekela. Horrela ikasle batek euskaraz argudio testu bat ikasten badu, ingelesez edo erderaz argudio testu bat idazten jakingo duela asumitzen dugu, ezta? Horrela proposamen honek kurrikulum koordinatu eta integratu bat bultatzen du hizkuntzen artean, hizkuntzen irakaskuntzan positiboa den marko bat dena, ezta? Horregatik berritzeguneek sortutako materialetan, ezta, klasean kultura eta hizkuntza desberdinak lantzeko euskara proposatzen digute ardatz moduan, ezta? Hau da, eskola hizkuntza ardatz izanik irakasleen beste hizkuntzak eta kulturak azaltzen ditugu. Eskolen hizkuntza horien jabekuntzan zentratuz, ezta? Bestalde, baditugu gaur egun beste bi pedagogia bota bat, bi bertientetan. Translanguagea pedagogikoak adibidez, ikasleen hizkuntza jarduera naturala aitortu egiten du. Hau da, ikasle eleaniztunen jario naturala, hizkuntza bat baino gehiago aldi berean hitz egitea edo paraleloan erabiltzea naturaltzat hartzen du. Eta errekurso moduan erabiltzen du beste edozein irakasgai
ikasteko. Hau da, askotan ikusten dugu gure klaseetan, ezta, ikasle batek euskeraz egiten duela irakaslearekin, erderaz maikidearekin, eta arabez, indiz, urduz, hizkuntza hori dakien beste ikasle batekin. Praktika hori, praktika naturala da, eleaniztunen artean, eta penalizatu beharrean eskoletan askotan egiten dugun bezala, errekurtso moduan planteatzen du, bai? Zer da, edo zer ikasi dezakegu praktika honetatik, ezta? Zer bilatzen dugu eleaniztunok testu inguru desberdinetan eta zergatik erabiltzen ditugun hizkuntzak erabiltzen ditugun personekin. Hori, erreflexio hori ahalbideratzen du, ezta? Eta beste alde batetik, translanguaging pedagogikoa daukagu. Translanguaging pedagogikoak jario naturalean fokatu beharrean, eskola eta etxeko hizkuntza horiek erabilpen pedagogikoan zentratzen da. Hau da, nola erabili daitezke klaseko hizkuntza guzti horiek modu pedagogiko batean. Honela, akaso, ikasleen etxeko hizkuntzen funtzio bat izan lezakete. Adibidez, edozein irakasgai lantzeko ikaslek, segun eta ze maila duten, noski, informazioa euren etxeko hizkuntzetan bilatu lezakete, askotan egiten duten praktika bat dena, bestalde. Ez da, praktika hori naturalizatu eta penalizatu ordez, mahaira ekartzen dugu, etxeko hizkuntza horiek informazioa sakon ulertzeko eta nolabait garatzeko erabiltzen ditugu, eta gero agian outputa edo proiektuaren emaitza eskolako hizkuntzetan ekoiztu dezakete, izan euskara, ingelesa edo gaztelera adibidez, ezta? Hizkuntzen trataera baterakutuarekin alderatuz, translanguagingaren proposamenaren berrikuntza da, bai eskola, bai etxeko hizkuntza guztiek espazio bat izan dezaketela klase berdinean. Bai, erramienta pedagogiko gisa, eta hizkuntzen trataera isolatuarekin apurtuz. Hau da, klase bat, hizkuntza bat, ideologia elebakar horrekin apurtuz. Bai? Eta esan beharrik ez dago, pedagogia hauek tokian tokikoak direla, eta testu inguru oso espezifikoetara, ez da klase bakoitzera, seguramente moldatu beharko genukeen hurbilpen bat dela. Bai? Bakoitzak badaki ze klase dituen, eta ze klase ditugun aztertu beharko genituzke pedagogia hauek mailan jarri baino lehen, ez da? Beraz, nola landu daitezke pedagogia hauek? Pentsa baino errazago, izan ere gehien bat, irakasleon ikuspuntu aldaketa bat eskatzen dutelako. Esan bezala, hizkuntzen irakaskuntzaren ikuspuntu bakar batetik eleaniztun batera, ez da? Ez da aurrera eramaten ezinezkoa den lan bat, baina bai txip aldaketa bat, ez da? Adibidez, eskolan ditugun kulturak eta hizkuntzak ikusgai izan daitezke aldeko material simpleekin, ezta? Ezkerraldean adibidez badekozue panel bat, zeinetan agertzen den, hizkuntza desberdinak agertzen diren, idealki zentruan dauden hizkuntza guztiak jarri daitezke, eta atezainari galdetu aldizkiogun esaldi simpleak agertzen dira. Adibidez, nola egin dezaket inskripzioa, bale? Nola egin dezaket inskripzioa, euskaraz, erderaz, ingelesez, urduz, indiz, eskolan ditugun hizkuntzetan jarri dezakegu. Orduan, familia bat atezaintzara baldin badoa inskripzioa egitera, bere hizkuntza topatu dezake, irakurtzen badaki, eta euskeraz galdera egitera ausartu liteke. Errekurso bat jartzen diogu eta ikusgai jartzen ditugu hizkuntzak. Edo ongi etorriak bezalako hitz errazak, ezta? Klasearen barruan ere, eusle programaren materialetan ikusti ditugun baitzulpen, eleaniztun eta bizualak erabili ditzazkegu paretetan, egunerokoan erabiltzen ditugun hitzekin adibidez, ezta? Edo egunerokoan erabiltzen ditugun esaldiekin, ezta? Gure klasean ditugun hizkuntzak kontutan hartuz. Edota familiekin, ez dakit janora puntau, pasatu da dezakezue bikain, ez da askorik ikusten, baina familiarekin harremana sustatzeko momentuan ere, kontutan hartu dezakeguna, kontutan hartu dezakegu, eleaniztasuna ez dela gelan bakarrik landu, ezin dela bakarrik gelan landu. Familiek ere funtsezko papera dutela, eta honetan adibidez, etxeko hizkuntzek dituzten berebiziko garrantziak azaldu alzaizkie familiei. Izan ere eta dakigunez, ikerketek azaltzen dutenez, ikasle guztiek euren etxeko hizkuntza ondo ikasi behar dute, bigarren hizkuntza bat edo hirugarren hizkuntza bat ikasterako orduan. Orduan funtsezkoa da etxeko hizkuntza horietan trebatuak izatea, bai? Eta hori askotan ere hasten dugun zehozer da. Orduan familiekin harremana dugunean hori ere aurkeztu daitezke. Eta gurasoak animatu ditzazkegu etxeko hizkuntzen irakasle izaten, ze hori guk bete ezin dugun paper bada.
Eta noski, euskara ikasteko errekurtsoak non dauden ere azaldu halko genieke beraiekin ditugun harremanetan, ezta? Seguraso askok ez dakite, guk kalitate handiko eta doako materialak ditugula euskeraz. Eta burura etortzen zait beti, Mundueneak, Labairu Fundazioak ateratako Munduenea, ipuin elebidunen bilduma. Bilduma hori doakoa da, marabillosoa da, eta non duten bilduma hori non dagoen linka, familiekin ditugun eskutitzetan txertatu dezakegu oso erraz, beraiei ere errekurso batzuk emanez. Eta dauden hizkuntzak arabea, txinatarra asko dira, ezta? Gure umeak ezagutzeko ere momentu bat hartu dezakegu eta horrela landu genezake kulturartekotasuna, ze hori askotan egiten ez dugun zeo zer da. Pantailan ikusten duzuena da, ikasleek erraz bete dezaketen galdetegi bat, bai? Eta galdetegi honek esango digu, gure klaseko paisai linguistiko hori zer da, zein da, ze errekurtso, ze motivazio, ze esposizio maila duten, gure ikasleek hizkuntza desberdinekiko. Noiz, non eta norekin hitz egiten duzu euskera, noiz, non eta norekin erdera, ingelesa, urdua, india, zerekin lotzen dituzuzuk hizkuntzak, ezta? Nola, ze hizkuntzatan ikusten dituzu sare sozialak? Harritu, egongo ginateke seguramente. Kontzientzia edo sozial, kontzientzia sozial eta kontzientzia individual eleaniztun hori lantzeko ere, gure ikasleekin eta gure ikerketetan askotan egiten dugun lantze bat izaten da adibidez, ikaslei euren inguruko paisai linguistikoa aztertu araztea. Hau da, euren auzoan, herrian aurkitu ditzazketen hizkuntzen argazkiak edo mapak egitea. Hau da, non topatzen ditut hizkuntza desberdinat? Mezkitan adibidez, arabiera eta gaztelania topatzen dut, baina euskerarik ez. Eta zergatik. Eta halako galderak planteatu daitezke, ezta? Eta gure testu inguruan hain beharrezkoa den gaitasun soziolinguistiko hori lantzeko aukera ematen digute ataz hauek, ezta? Eta gainera, hizkuntza aniztasuna gauza abstraktu bat ez dela ere ikusten dute ikasleek, baizik eta gure egunerokoan dagoen errealitate bat. Eta ikusgai bihurtzeaz aparte, tokiko identitateak lantzeko ere aukera ematen digu, ze ez da berdina Gasteizen ikastea, Bilbon ikastea edo Tolosan ikastea. Tokian tokiko identitateak lantzeko aukera ere ematen digu, ezta? Eta kontzientzia individual hori lantzeko adibidez, gu hizkuntza biografiak erabiltzen ditugu errekurso bezala, ezta? Argazki hori, gure klaseetako argazki hori egiteko. Ikasle bakoitzak bere hizkuntzak non kokatzen diren eta zergatik azaltzen digu. Honela, hizkuntza hauekiko dituzten jarrerak oso modu naturalean eta gorpuztuan azaltzen dira. Eta hemendik abiatuz, hobeto landu ditzazkegu, ezta? Adibidez, autobiografia hau Francisco de Vitorian egindako ikerketa batean jaso genuen, eta ikusi dezakezuenez ikasleak hizkuntza koloniala edo frantsesa gorputzetik kanpo irudikatu zuen. Soninkea bihotzean, gaztelania buruan, oso modu razionalean, ezta? Eta euskera besoan jarri zuen, zailtasun handiak gainditu dituen hizkuntzatzat zuelako, ezta? Informazio honek asko lagunduko digu zer landu behar dugun ikusteko, ezta? Ze adibidez klase batean euskararekiko oso jarrera txarrak baldin baditugu, hori izan beharko du lantzen dugun lehenengo gauza, ezta? Gero, hizkuntza bera modu positiboagoa batean landu ahal izateko, baina ze jarrerak dituzten ez bakarrik irakasleak, baina ikasleek ere hori jakitea ezinbestekoa da klaseak egoki eman ahal izateko, ezta? Eta badaude beste ikertzaile batzuk, nahiago dutela hizkuntza ibilbideak lantzea, ezta? Noiz, nola eta norekin ikasi dituzun hizkuntzak jakiteko. Eta labur bilduz esango nuke, pedagogia iraunkorrak edo jasangarriak deitu nahi bezala, eta ikuspegi eleaniztunak modu askotan helburu eta abiapuntu antzekoak dituztela, ezta? Eskola inklusibo bat eta kulturarteko bat eraikitzea. Eta bueno, zubigaren ez horretan, Andreak azalduko dizkizue, ze praktika ditugun. Nik uste dut ez dudala azaldu, zen ez dugu astirik, baina bakarrik aitortzea praktika hon hauek Joaquin Martínez Sánchezek egina dela, bera Sevillako Diamantino Akostako irakaslea da, eta eskuragarri izango duzuenez PowerPointa, bertan link guztiak daude, eta bestela, badaukazue, badaukazue, hemen dituzue gaur erabilitako referentziak, eta gurekin jartzea badaukazue harremanetan, honen inguruan interesik izango bazen dute. Eskerrik asko.